Kaixo, ba ni Andres naiz. Et Piper. Ni Marcel. Eta ni Lasola. Eta ba Gentozen paseo bat ematen eta entzun dugu gazte eguna zela eta esan dugu gazte zer da gazte? Zer zan? Joven. Queso. Joven garenez esan dugu azalduko gara. Ba, jovenak onatorri behar gara. Gaude. Onatorri behar gaude. Eta, lehenengo urtea? Sí. Ni va a ser igual. Lejos ikusi dugu, lejos, baina gaur parte hartzen lehenengo aldiz. Bai, egon gara beste gauetan Sagues inguruan eta etortzen ginean taxiak hartzera. Pasa gutxi baino pasa. Entzuten genitun zaratak eta musika eta pues gerturatu ginen atzo eta etzegon ez. Eta esaten genuen, haze tristones de piratas. Baina gaur basuden beste gauza gehiago. Gaur Baskari joven. Hori. Orduan animatik. Eta saria irabazi dugu. Eta oso pozik, oso pozik. Esan dute mozorro berena. Oso ondo antolatua. Zuek mozorrotua. Mozorrotua. Ah, nik ordularia eskuz aldatu dut. Zure gatik. Andre segunda. Eta ze kartzen dio Donostiako piraten mugimenduak astera guziari. Bueno, ba... Ez dakit zer esan. Hombre, gutxienez danak hola bertzanez bindu hemen eta... Eta beste guztia guretzako. Hori, hola Donosti garbi geratzen da. Gazturri garbi, bai. Ba, Donosti garbi eta bakarrikan ba hemen Donostiko kloaka inguru hontan batzen dira eta hor daude danak. Eta hitz batez definitzeko piraten mugimendua? Zikina. Mucho ruido. Pocas meses. Zer gaitu nahi dute? Gaur gonbidatzen dugu, Hotel Londresen festa egin dugu. Pribatua, Juan Carrekin. Gonbidatzen dugu. Donostiako lagun guztiei Hotel Londresea. Eta selfie bat. Eta bai, selfie. Amaitzeko selfie bat aterako dugu. Selfie! Baina, orain, selfie!